Gaineska dagoen urontzia banintz bezala hautsi nintzen. Eta ospitaleko gela urez betetzen eta betetzen. Eskafandra bat ekarri zidaten, bonbona eta aletak. Urpean arnasa hartzen ikasi behar duzu. Eskata zahar batzuk nituen gordeta, umea neu nintzenekoak. Ez ahazteko, itsasoari beldurra kentzeko, bizkarrean kolpe leun batez, haitzetatik uretara bota ninduten hartaz. Begiak zarratu nituen, orduko hartan legetxe, eta zabaltzean, ozeano berri batek irentsia nindukan. Nori etzaio gorputza inarrosten, ura arnastean. Egarri berri horrek esnatzen hau orain gauero. Itsasoz betetako edalontzia, ohe ondoan.